Nork esango zuen Zirildemean eta seme alabek biena, 1829an, soinu handia jotzen hasi zirenetik, horren ezaguna izango nintzanik. Gibraltarko itxasartean, Herkules handiak bi zutabe handi jarri omen zitu. Haiek nolabait ere munduaren mugak ezarriz. Itxas marinerei batez ere kokiltzeko, izutzeko, beldurtzeko. Baina, itxas mariner asko ez zuten berori igarratzerik nahi. Beldurra baitzien, eta oso ezaguna izan zen esapide hura non plus ultra, alegia ez zaratago. Baina batzuk ura ikusiz zera zioten. Eta zetek ez? Zetek ez ura iraga. Eta, badakizute, batzuk bere basoerdi bat eatetan bezala hartu. Getaritik eta rabantatu zian zer eta bira matea zer eta mundura. Elkano eta bere tripulazioa. Hemen beste batek ere, López de Legazpi zer eta Filipinetara. Bueno, batzuk adorea eta kemena izan zuten, beraiek bezala. Eta kontua da, honek honetara garamatza, zerketirari askori ere horixe gertatu aizitzaiela. Euskal Herria txiki geratu zitzaien. Eta beste toki batzuk ezagutu nahi, eta abantatu ziren asko eta asko Ameriketara. Batzuk Argentinara, beste batzuk Kubara, beste batzuk esaten da bezala Mexikora. Eta xederria da, baina euskalduna hori. Abanerak eta Mexikoko kantuak oso gustatzen zaizkigu. Bai, bazuti olako berezitasun xamur bat. Bai oso dira xamurrak izateaz gain sensualak, beroak. Gainera, dantzatzeko gogoa ematen diguna, ez? Eta hori dela da, orain, entzun, joko dizuedan, pieza oso polita baita. Entzun. Ya no me vengas a llorar con esos ojos. Todas las noches las paso soñándote. Si estoy dormido y despierto adorándote, te busco y no te hallo. Y me pongo a llorar. Ya no me vengas a llorar con esos ojos. Todas las noches las paso soñándote. Si estoy dormido y despierto adorándote, te busco y no te hallo, y me pongo a llorar. Pero ¿hasta cuándo, mujer? Pero ¿hasta cuándo? Pero ¿hasta cuándo lograrán mis ojos verte? Yo soy el hombre que sufre sin verte, pero ay Dios del cielo, cuando saldremos de aquí. Yo soy el hombre que sufre sin verte, pero ay
Itxasontziz, itxasoaren uinetan barna murgildu eta hortxe, jo nuen zer eta nazio eta beste herri batzuk ezagutzea. Baita ondo ezagutu ere baino nuen gauza bat. Oraindik falta zitzaidana egitea, zer eta ekan egitea. Eta azkenean, azkenez ere ibili ginen, bai. Eta lehenengo aldiz ibili nintzen hartan, Domenico Modugnoak abesten zuen kantura bezala sentitu nuen. Polaren, kantaren, neblu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Eskuak urdin margotuta eta haitziak baituta, zer urdin zabalean egan eginez, sentitu nueneko une bereziaren zirrara. Aragitu nuen. Bai, sentitu nuen. Sentitzen dut. Sentitzen dut eta harritzen. Izan ere, zer ez du eragin eta egin soinu handiak eta txikiak? Zenbat instrumenturekin ez ote da anaitu. Eta anaitze horren ondorio sortu diren akordiak, tonuak, aireak, soinuak, asko dira. Bai. Eta zenbat musika mota desberdinez auspoa puztu eta ustu dugu. Dela folk, dela rock, dela jazza. Eta toki xelebreen zerrenda osatzen hasikoak ginen. Jo ditugun toki xelebreak. Usten dut ez Lurriztegi enziklopedikoak, ez Arruxetek, ez Pasakalbek, ez da Garusek osatzaile izango dutela. Baina, hala eta guztiz ere, urtetan une gaitza pasaba ditugu ere, beti umoreari amore mangabe. Tokia aurkitzen jakin izan dut, teleketilarien besoetan, patero jole lagundutan, dantzarien dantza sotil eta ederrez suspertuta, pertsolariek, koplariek, olerkariek idatzitako idazkia bainez gantzita. Bai, triki-trakean ibilgintezen saiatu ziren urtetan asko eta asko eta zema traka emanez. Baina, jakin esan dugu, gure tokitxoa ere aurkitzen. Eta nindale, guztio, puzte eta uste bakoitzean, bazterrak pizten eta pozten. Eskuz esko. Bihotzez bihotz, munduz mundu. Gogoaren biribilketa etenkabean, garena zabaltzen eta loratzen. Azken finean, auspo bat bihotzari, bihotz bat auspoari ematen jakin izan dugulako, gaude hemen. Ezinetik izanez, eta horrexegatik espero dugu beti ere hemen egotea ezti.
Urtabagoaz, bidekoaren morena, iritsi da eta prestaukagu maleta. Soinuan sartu, edonera ausartu, hemendik aurrera, edo bilduko gera. Aguanta dagoa, luzea baita bidea, belegin bakoa, orain egitekoa. Ibilbide honetan, zizan zara askotan, ausko beren ausko, bihotzez eskerrik asko. Eta honela bazan, edo ez bazan, bazar pentsatela kalabazan. Eta atera no? Nun izango da. Zumarrako plazan. Benetan? Ze behatu zeate? Benetan? Bai? Segidezala festak zuen bihotzetan eta Zumarragako musika eskolaren bide-bilketan. Aurrera!
eskerra emateko unea iritsi da, nik hasiera batetik ere esan nahi dutena da. Herriari ere eskaintzen genion zer eta gaurko ikuskizuna, eta orain ere eskatuko dizuet zuei ere bai, guk herriari ere txalotzea, zertik oso ondo portatu dira. Bueno, Ondarrutik datorkigu, eta itxasoko ginak bezala, ara eta ona joan etorri gozoan ikusi dugu, bere irakaspen ona erakutsiz. Garazi, Etxaburu! Kostatik kostara, Ondarrutik, Zarautza, hitza, egoki, maisuki, menperatzen dakien, gure ez ezaguna da ez. Oso ezaguna, son handikoa. Gure Andoni Gaina! Iragan batean haien senitarteek Zumarrako txepitisa ederki asko zabaltzen jakin izan dute, eta aspalditik lekuko hartuta dihardute, dakiten uratxe herriz herri bikainki zabaltzen. Mikel Alustiza eta Kepa Urtea da! Historio polita kontatu dugu, dantzatu, bertxotan jarri, musikaz girotu, baina ere, irudiak ikusi dituzue pantailan eta ez nola nahikoak. Hauek, irudi ederra hauek, justu azkoitiar batek egin du. Hantxe jardun da, lan eta lan, programa bat erabiliz, ederki asko, eta ez eskatuko genioke, handizetik, ona etordari, bera da, Gorka Larrañaga! Iraganean lan handia egita, Zumarragan trikitisa arloan, hori argi eta garbi dago. Baina ez datoz makalak, egungo trikitilariak, gaur ere kimu berriak lan fina egin dute zer eta amaieran. Gurean izan ditugu, Zumarragako musika eskolako trikitilariak, Edurne Iturbe zuzenduta. Zalua! Ilunean, itzalean jardun dira hortxe guri lana errazten soinu eta argitan teknikariak dute, batzuk argi egin behar digute ilunean badaude ere. Hortxe jardun dira Ricardo Arkaitz eta Txetxo! Betetxago berro bat, trikititzari merezimenduko aintzatespena egin nahi zitzaion, eta hori ere bide eman digute baita ere, Zumarragako udala! Eta gure lan hauxe behar bezala bideratzeko, kulturetxeko teknikariak nola laguntzailea buru belarri jardun dira. Eta beste txalo bat eskatuko nizueke, itzaskun estitxuta Lurdezi! Baina itzazezaken, bukatu da guztia, enbermuta hartzea erragak ere bai, baina ez da bukatu. Honek soka dakarrorenik ere. Kontua da, zenbat aldiz entzun dugu gendun esaldi biok. Izan zirelako gara eta garenetik izango dira. Zenbat aldiz entzun izan ditugu eta hoetxede keinu berezi bat egitea goaz hain zuzen,
iragana zen orain etorkizunak aintzat hartuz. Batetik, urtetan egindako Zumarragako trikitixaren lana txalotu nahi dugu, eta bestetik, Kimu Berriokin Zumarragako musika eskola egiten ari den lan bikaina baliotsi eta guratu. Hargatik, eskatuko dugu, bihotz eskau, hemen dauzkagulako, Inizio eta Miguel Urteaga igo daitezela alkatearekin batera, mesedez. Gorka Larrañagak amaieran agertu duen gaurko azken irudia izango dute opari bai Inizio Miguelek eta Edurne Iturbek eskutan. Behar bezala markatua dago, eta Gorka Larrañagak eleraziko dizkio alkateari 3 kuadroak, eta beronek Zumarragako herriko ordezkari den bezala beraren gandik jasoko dute 3 opari ederrau. Txalo, bero bat, 3. Kuadroa, Gorka Larrañagak egin duen bezala, markatze lana, haren emaztea den Michel Abregok ere egin du. Eta aieri ere, txaloa mutu eta gari. Aizkurtxo, txuleta edera jaten dira, bai? Baina artea ere egokilatzen da. Beraz, bai bizute, beste gauza detaile bat gogoan izateko. Eta hitza eman dugu, hasieran hitzaren bidez, hitzekoa izan dugu. Berori ere plazaratu. Eta ze egokiagorik ekitaldi zoragarri hau izteko, hemen daukagu bertsolaria, Andoni, beak bota dizagula 2 bertso. Berari txaloa. Zumarragako trikitixaren historian narrazio txiki bat egin horixe gendun kutixi eta desio bagendun nahiko arrazoi eta azaldu da aski zio, inguruetan zabaltzeagatik, hainbat trikiti pasio, behon deizuela ta zorionak, Miguel eta Inizio, Miguel eta Inizio. Mila zorion Edurne Iturbe, izan badan norbait aure, trikitixaren suspertzaileta, eziketaren zutabe, trikitixaren esaera zar bat, ezote da airez aire, joan aurretik zuei eskerrak, eman beharrean gaude, trikitixa deus ez bailitzake,
Trikitizalerik gabe, trikitizalerik gabe.